murte salga. Bai, bueno, euskeraz ateratzen zait gehiago ikeni, baina zu Eugeni zara. Zer moduz? Ondo? Hemen zure etxean? Zer luzioa hemen egotea beste benetan. Bueno, kanta bat entzun dugu bai, edo soinu bat edo zer da hori. Begira, galdetzeztasula durunbele da onomatopeia bat. Da sunprinuaren hotsa. Sunprinua da antzinako instrumento bat. Egiten zen zuaitzaren asal, urritxa zuaitzaren asalarekin. Egiten zen halako txirula antzeko bat. Eta hartzaiak erabiltzen zuten komunikatzeko, elkarrekin komunikatzeko. Beraz da, instrumentu berezi bat, eta Juan Mari Beltranek egin zuen halako dokumental bat instrumentu zaharreri buruz, eta han azaltzen da hartzai zahar bat egiten berak ahotsarekin sunfrinuaren hotsa. Eta egiten du durunbele, eta asko gustatu zitzaidan bai soinua eta bai hartzaiak nola egiten zuen, ez? Nola imitatzen zuen antzinako instrumentu horren hotsa, eta ez dakit, daukat oso sartuta durunbele hori. Eta askotan egiten dut, kontzertuak hasteko, zeda modu berezi bat. Hau da, ez nago jarrita eszenatokian, baizik eta hasten naiz atzetik edo aurretik edo, hasten naiz durunbele hotsarekin, eta gero ja, horrekin hasten dut kontzertua. Zer polita, maitea bonita, jaurekin eibokua. Hori da. Baina, gazteizera joan zinen musika ikasketak egitera, ez? Hori da. Hasi nintzen Eibarren, gero pasan behar urtebete Donostiko kontserbatorioan, eta gero ja pixkat irakaslea jarraitu zero, eta nola nik nahi nuen irakaslea Gasteizen zegoen, berakin ikasi nuen, hango kontserbatorioan. Han bukatu nituen ikasketak, biolontxeloko emaiako ikasketak. Jesus Guridi kontserbatorioan, Gasteizen. Kompositorea ezabela esan dezakegu eta interpretatzailea edo nolatan nasketa horiek. Bueno, zuk esaten duzu interpretatzailea, baina egia da, aspaldi ez dudala interpretatzen nerea ez den musika. Orduan, karo, hor dago semantika, ez interpretatzea, zer da, interpretatzea bestek egindakoa jotzea, edo interpretatzen dut nire musika ere. Nik idatzitakoa interpretatzen dut, ez dakit, ez? Ez dakit, niri duda sortzen zait, ia nire musika jotzen dagoenean, ia interpretatzen da nahizen edo ez, bueno, ez dakit. Baina bai, batez ere jotzen dut nik konposatutako, eta interpretatzen dut nik konposatutako musika. Bueno, zer da mursego? Mursego hitza da, nahi du esan murcielago, hau da, saguxarra portugesez. Idazten da morcego, zerillarekin morcego, baina esan ahoskatzen da mursego. Eta da, bueno, egia da, kultura nola esaten da, lusoa ere, kultura portugesa asko gustatzen zaidala, portugesa hizkuntza bezala eta bere sonoritatea asko gustatzen zait, eta hitza asko gustatzen zitzaidan eta erabaki nuen horrela jartzea, ez. Hortaz aparte, saguxarrak ere asko maite ditut, vampiroak ere bai, eta imaginario guzti hori asko maite dut, eta orduan erabaki nuen horrela mursego jartza. Asko gustatzen zait nola esaten denez, nola saguxarrek begiratzen dioten munduari aldrebez, ez, saguxarrak beti daude buruz bera, ez? Hankak goian eta burua bera. Eta, ez dakit, imagina hori eta metafora hori asko gustatzen zen. Zer ikusi dezakegu mursegoen kontzertu batean? Ikusi dezakegu, entzun dezakegu nola ez musika, azkenean musikaria naiz, eta musika entzun dezakegu, baina, esan daiteke bai dela musika egiteko eta konposatzeko era desberdin bat. Ni bakarri nago eszenatokian, erabiltzen dut loop pedal bat, hor grabatzen dut momentuan egiten dudana, loop pedalak botatzen du, adibidez, esplikatuko dut oso simple, ez? Nik adibidez egiten dut erritmo bat, grabatzen dut eta ja sonatzen dut.
eta horren gainean noia eraikitzen. Ba, horri gaitzen diot. Eta noia gutxika kapak eraikitzen eta horren gainean jotzen. Normalean, gero adibidez bajo dezaket kantu bat, autoarpa eta hotxakin bakarrik, baina hori da nire egiteko modua. Eta gero bat, ikusi dezakeko nire ikuspuntutu zanimo guzteko ikusi nuen zanelako. Eta gero bat, ikusi dezakeko nola abesten duzu modu ezberdinetan eta postura ezberdinetan zebatuta mikrofonoa beranakazu eta agatzatu behar Bai, hori da. Osea, erabiltzen ditut bi mikro. Mikro bat doa lu pedalera eta horrek grabatzen dut eta lehen aipatutako kapa horiek mikro horretatik egin behar ditut. Orduan, claro, zugu aipatu, baina nire instrumento nagusia txeloa da. Eta txeloa jarrita jotzen dut, orduan, grabatzeko, egin behar dut gesto hau, ez? Abestu behar diot beko mikroari, eta gero bestea gainetik doana abesten dut normal, horrela. Eta hizkuntza ezberdinetan, bai, bueno, ni beti esaten dut niretako hizkuntza dela beste aukera estetiko bat, normalean nahi dudanean zerbait berezia edo zerbait ezakit ez, nahi dudanean letra uler dadin edo ba hori, osea, letra uler dadin eta esaten dudana helarazi, pues beti erabiltzen dut euskera, ez, euskera da nire ama hizkuntza eta hori erabiltzen dut. Baina beste askotan erabiltzen dut hizkuntza beste instrumentu bat balitzu bezala, asmatu egiten dut hizkuntza edo adibidez nik esan dut abesten dut abesti bat finlandesez o finesez eta asmatu egiten dut. Ba, ezakit, ba, kalatuska fideskaia nahi dut, klasketit bilia, ba niretako finlandesa horrela sonatzen dut, horrela abesten dut. Erabiltzen dut, ba, hizkuntza jolasteko ere bai. Baina beti karga estetiko batekin ez. Ba, adibidez, kantu bati ondo gelditzen zaio abestea edo kutsu errusiarra duen hitzak eta ba, asmatzen dut errusiar. Bai, komplexu gabe. Eta, zer da, zuentzako adibidez, zuen musika, zogutzea. Ba, niretako da gauza bat oso importantea eta oso presente dagoena nire bizitzan. Osea, azkenean, bueno, irakasle banaiz bai, eta, bueno, ba, atxaldetan klaseak ematen dut, baina goizean, normalean, osea, ematen ditut ordua konposatzen. Ba, kantuak egiten, edo, bueno, adibidez, aste artean dudan emanaldi hori emateko, ba, korto bati, laburmetrai bati soinu banda sortzen, etengabe ari nahi sortzen, orduan oso presente dago nire bizitzan, eta sentitzen dutela beharrezko dudan gauza bat. Oso ondo egiten dit. Esan dezakegu terapia bat dela. Bai, dudagabe, bai. Bueno, diskografia, disko batzuk, baldituzu, koloratuta, nire grazia, ze badaukazu irudizka, izan dutela bakoitza bat hiru. Bai. Eta hori nahi eta egiten duen. Nahi eta, bai. Nahi eta lelena bat, bueno, esan nuen bat, lelena da eta bat nola ingelesez be xagusarra den, grazia egiten zidan. Eta gero pizkat, bueno, argi dago keinu bat egiten dio dela Mikel Laboari, ez? Berak ere egiten, osea, zenbakiekin jolasten zuen, bere dizki izenburu emateko, eta bueno, egin nuen bebai pizkat Laboaren gatik, ez? Bat, bi eta hiru, berak bezala zenbakia jarriz, ez? Gustatzen zait sinpletasun hori eta keinu hori, Laboari. Badago, kanta bat, que no sé si lo voy a pronunciar bien, pero bueno, escenario, zagata. Zuek zareteza. Hori da, zuek zareteza. Zuek Zuek zareteza, bebai omentzen dut, da Bartzelonako talde bat, nik oso gustoko dut, eta lehenengo aldiz ikusi nituenean, asko impresionatu ninduen, eta beraiekin nengoela esan nien, egin behar dizuet kantu bat, eta beraiek, vas a hacernos una canción, bai, egin behar dizuet kantu bat, eta horrela izan zen. Osea,
egingo diet kantu bat hauei, zuek zareteza. Eta orduan hartu nuen Eibarko hiztegi bat, Eibarko hitzak biltzen dituen hiztegi bat, eta hartu nuen zeta eta, ez? Zeta eta arekin hasten ziren hitzak. Orduan, estribilloa da zuek zareteza, eta gero beste estribilloa ez den letra da, pues, letrak azten dirana. Zagutu, zaitu, zaratu, sartu, hori zeta eta arekin, alako hitz joku bat. Beti gustatzen zaitu hori, hitzekin jolasteaz, esan nahiarekin baino. Nola antolatzen dituzu kontzertuak? Bueno, suerte handia dakat, ze normalean deitu egiten diate. Bai, eta hori esan behar dut, gaur egun musika dagoen egoeran suerte handia dela. Deitzen didat, hori idazten didat, eta bueno, bagoaz antolatzen. Daukat mutil lagunak laguntzen dit, pixka bat agendara ematen eta antolatzen, eta meiaketara antzuten eta hori, eta bai, gaur egun bezalaz, mei ez deitzen didat, eta adosten dugu data, hori gauza. Bueno, kolaborazioak egin dituzu tarteak analirekin ibilitakoa. Bai. Nolatan. Bueno, Anari aspalditi datorren. Anari bigarren diska atera zuenean, abiak, hor ja berak nahi zuen banda osatu txelistarekin, ze diskan ja bazeuden kantu batzuk txeloarekin, eta deitu ninduen, ze ninukan lagun bat lan egiten zuena metak zen disketxea, eta narik atera zuen metakekin, eta lagun bat bitartez deitu zidaten, eta ni oso gustoko nuen, hasieratik jarraitu izan dut nari lehenengo diskatik, eta niretako izan zen, ez dakit oso aukera polita, eta oso aukera ez, nire gustoko abeslari batekin joa izatea, eta urte asko jo izan dut berarekin zuzenean, Anarirekin bat. Bueno, banda sonogak egin dituzu. Bai. Amabak pelikula behintzako. Zer izan zen hori zuentzako? Bueno, beti, egin izan ditut lan asko imaginekin, batez ere laburmetraiei musika jarriz eta hori, eta izan zen pixka bat lehenengo aukera luzemetrai batekin. Egin nuen lan Javi Pezekin, beste Donostiko, hemen hor bizi den musikari batekin, eta, bueno, esperientzia oso interesgarria eta oso aberasgarria izan zen, bai. Eta amaman musika bakarrik ez, ere agertzen zara. Bueno, agertzen naiz, baina kameo esaten dena. Pisukidea naiz, bai. Protagonistaren pisukidea naiz, eta bai, agertzen naiz jotzen, eta gero esaldi bat, edo bi esaten. Noa etxetik, zerbait nahi duzu, horrelako zerbait. Oso saia egin zitzaidan. Bi esaldi horiek esatea, bai. Bai? Bai, buf. Zerraitu. Lehenengo bezatzen zidaten, pasatu behar zera hemendik. Gero ez pasatu, gero pizkatxo bat eruntzago eta natural egitea, ez? Ez zitzaidan asko gustatu kamara aurrean. Jotzea eta hori bai zenetako oso naturala da. Baina hitz egitea, ez, uf. Bueno, museagoa, izuniko gaga, zeniti maitaren kasua gauza bai gustatzen zain. Maitak ez du bilatzen publikoa, musika bilatzen du, eta ono pasatzea, eta berdin zaio bi pertsona ego, edo bimila, eta azaldu pizka bat sentimenduak edo zergatik den zure teoria edo. Bueno, claro, ni jotzen dudanean berdin zaitzen egon, baina zor diot errespetu guztian, ni entzutera etorri den horri, ez? Eta berdin zait bi edo hiruro lau. Osea, nik eman behar dut nire honena, berdin da nun, zein lekutan, zeinekin, batzutan erosoagoa zaude, beste batzutan motivatuago,
Eta egia da, jendea egotea eta jendearen beretasuna garrantzitsua dela, baina, nik uste dut nire beharra dela dagoena entzuten nire onena ematea, hori horrela da. Eta ni saiatzen naiz. Beti horrela izaten. Ikusten dugu muguzero oso proiektu polita dara jarraitu horrek mesedez. Gombidatuko dazu kontzertu batera, ez? Noski, nahi duzu guztietara. Ni posik, bai. Bueno, Adibidez, gogoratzen ez, esaten dudala hori, ez publikoaren berotasuna, eta ni gogoratzen ez, zuego zinen kontzertu bat, ez Gasteizen zineneko. Jo, eta nola oiukatzen zenuen, eta oiukatzen zenuten, eta niretzako hori oso, ez? Ze kasu berezia zen, ze elkarrekin egon ginen tailer bat egiten, bi egun, ezak izer, sortzen darreman bat, baina, karo, zuek eta zinelekuko partaideak niri gauzako oiukatzea, hain modu naturalean eta hain modu ederrean, karo, horrek ni bere, subidon esaten dena, ez? Eta baita, autista bezala oso publikoaren gertu egon zan, naiz eta kontzertu bat eginez, esan adu abestien artean, gutaz komentarioak egiten duen eta hori ere oso gertukoa da. Azken finean, kontzertu hori zen, testu inguru jakin batean, zela tailerra egin genuen, eta gero nik aparte, gonbidatzen duten jotzera kontzertu bat, ez? Baina, nik azken finean uste dut protagonistak zuek zinetela, orduan, ez dakit ni sentitzen nuen zuek ere moduren batean nerekin zeundetela jotzen ez, baina, batzutan ez da behar izaten zerbait fizikoa jotzen, egote hutsarekin, niretako zuek bai zineten kontzertu horren parte oso importantea. Niretzat bai importantea nire bildumatik pasatu izan duzu, gogoan handiak nituak eta eskerrik asko etortzeagatik benetan. Posten naiz? Beratuko diago musu bat gure ikusleei. Bai. Biba zuek! Agur! Agur! Merci!